Kaixo, gaur eder eta piztiaren antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni naiz Angela eta antzerki honetan eder izango naiz. Kaixo, ni Naroa naiz, antzerki honetan aita izango naiz, ama hartzan. Kaixo, ni Klodio naiz eta antzerki honetan piztia izango naiz. Kaixo, ni Elsa naiz eta antzerki honetan arreba izango naiz. Behin batean, ama bat eta bi alaba bizi ziren. Zer nahi duzute ekatzea? Ni soineko bat. Ni arrosa batekin konformatzen naiz. Bale, agur. Eta orduan amak gauza bat ikusi zuen. Ala, bakrik bat, joango naiz ikustera zer da. Eta orduan sartu zen. Eta orduan mahai bat janari asko horrekin ikusi zuen. Zer goxoa, notara noa. Eta orduan gaua pasa zen eta esnatu zen. Gozaltzera noa. Orain arrosa bat atzea noa nera alaba txikientzat. Eta orduan lorategira joan zen eta arrosa bat hartu zuen. Ni bizia salbatu dizut eta zuk arrosa bat lapurtze. Nera alaba txikientzat da. Bera etortzeko. Bale, agur. Eta orduan ama historia kontatu zien. Piztiaren gana joan behar duzu. Bale. Eta orduan atea jo zuen. Eta orduan atea ireki zuen. Atea irekita dago. Eta piztia esan zion, jan nahi duzun guztia. Jan nahi duzun guztia. Moa eskerrik asko. Piztia lehorretan joan nahi dut. Bale. Agur. Hurrengo gunean izpilu bat magikoa emango dizut ikusteko zure aitari. A ber. Eskerrik asko. Nera ondo dago gaixo hori. Ana joan? Bai. Eskerrik asko piztia. Baina bihar ditzutzen zera. Bai, agur. Agur. Nago gaizki. Ai, nahi duzu
Ur pixkat. Vale. Venga, ya noa, Guazen logetetara. Vale. Iztia hiltzen ari da. Alden joan? Bai. Bala, eta zaindu. Bai. Iztia! Hemen zaude. Zer gertatu oso txuria zaude? Ba, eske... Ez zarelako etorri nire... Ez zarela etorri. Bai, jaten gara nire amaren etzera? Bai. Venga, bazen. Nor da? Alaba naiz. Kaixo. Hobeto zaude? Bai. Eta alaba bazan. Ez bazan, zarra bilakara